Txillarreko sukaldarixa da Pello Rubio. Eta guk nahi izan dugu Pello Rubion fokua bera da. Foko azpixan bera dago, esan nahi dut. Badakit hemen Arnaldo Otegi, Jesus Egiguren, bake prozesu baten hasiera, horrek dakan guztiarekin, ez da hausnarketa politiko bat. Guretzat importantea izan da Pello protagonista izatia, jakina izan dugu Pello Rubio, zagaitzik Txillarre basarritar batek erabakitzen dauen goi mailako politikako saltza honetan sartzea, ez? Lasai asko bizi ziteken bere hortuan eta bere basarrixan, eta erbendartzen dau konpromiso bat, hau aurrera eramateko, ez? Eta hori da, bai liburua eta bai dokumentala. Bera nuri datorren, bera Zumaiarra da, Pello jaiotzez, eta bere gazteko garaiko militantza politikoa badaka, eta hori kontatzen dau, bere ibilbidea zelan etortzen daun Elgoi Barrera, zelan enpresa bat eramatea kudeatza tokatzen jakon, gaur egun ja jubilatuta dago, baina basarretxe bizi da, harek zentratu gara beregan, zein zan bere papera mai hortan, eta gero mai horrek eduki dauen evoluzioa denboran. Ze gero ja Noruega eta Osloan amaitzen da negoziaketak, baina hori hortan egitzi bitxarte eukizitzu bizipenak, berak ze lan egiten zen baserri hortan. Testua irakurtzen da, baina hori ja ikusentzunezko mundu honetan, bideoa ezberoso ateratzen, ez da igual produktuarik. Orduan, horretik baitxera eramak genitxun, kamera profesionalak, esaten dutzen, ja, grabazin egin behar dugunez, grabatu digun kalidade honez, bestean atza berrepikatza berari esan duzun guztiza, emoten dauz ez, baina pelikula da dokumentala, dakau grabota egun batian. Goiz bat izan zen, ja berari pasatu guntzen gidoi bat, eta bera joan zen kronorikokoki. Zan, 3 ordu tapikoko monologo bat. Monologo bat. Baina egisa da, hori baloratu behar zaio, oso transmisio hona daka, oso ondo kontatzeitu gauzak, pasioz kontatzeitu gauzak, eta nik uste geratu dela oso ondo. Beharra zekan berak ere hitz egiteko? Ez daukat, klaro, nik ez dakit, igual inok sekula proposatu espazion, honi igual ez zitzaion buruti pasako. Baina nik uste dut, egin da gero oso gustora gelditu dela. Eta batez be, pentsatzen dut, sentitu dela pixkat baloratua, ez? Eta hori danontzako da aberazgarrixa. Eta nik uste dut, bera be, esaten daue, behin da berrez, ez? Nik enan sekula pentsauko hau egingo nuenik, ez? Ni hau hasi nintzen egiten, abertz pasatzen da, eta biranora iritsi garen, ez? Bere entrega urtio guztio egiten itzela da, jartzen dago etxia. Mantentzen ditu, berak eraman behar ditu, errekaua bat ere besteari. Orduan, bere lana izan zen oso hori ditzen da konfiantzako pertsonak. Eta orduan, bera, pentsa, enbizte urte, bere bizitzan parte hori hortara bideratzea, elkarrizketa horiek aurrera atera da itxesan, hori da... Kompromisua. Itzela. Itzelezko kompromisua, bai. Guk ez gendula bilatzen morborik ez ezer, guk esan da zagoela, guk zentroko gina bere lanien. Bizipen hori kontatu nahi genuen. Bizipen hori, hori lehen esan duguna, ez? Piskat, memoriaz eta gauze behin da berez egiten, ez? Hau bada memoria, ez? Eta da, niri importantia historia honetan iruditzen jata eta oso azpimarragarrixa, beti etxipenetik ibiltzen garela askotan, ez? Eta, guk ezin dugu ezer egin, ez? Eta, txartu dara gauzak edo ez dakiz zer, baina ezin dugu ezer egin. Eta netzako da, irakaspen itzela, gure txikitikan, zenbat gauza egin ditzazkegun, ez? Peiok bere txikitikan, eskainizun bere baserria eta bere berakasopa, mai baten, ez? Eta hasi zan prozesu bat, kriston emankorra izan dana, ez? Liburu aurkeztuko da untxe hurrian zazpizan elkarren Donostin, ja behin hori egin da, gero ja dokumentala, gure asmoa izango da herri dokumentala aurkeztea eta era berdinean liburua ere eskintzia jenteari erosteko. Dokumentala ikusi eta gustatzen jako jendeari, ni pentsatzen dutala izango dela, liburua irakurri behar da, porque hori, matizak, detaliak, anekdotak, kontakizun dokumentalean sartu ezin izan ditugunak, ez? Bakea egitea edo hain gatsa da momentu otan ematen dago zen dela bakerikin gatazkak sortzen dienean, ia izan da dira bintzat eredu bat, ez dut esaten danen balio da benik. Pertsona moduan gaitasuna dakagula txikitik eragiteko. Eta etxipenean jauzi barik beti dagoela zerbait egiteko, zerbait aportatzeko, batzutan iritsiko gara superurrutik, Txillarra moduan, eta beste batzutan igual eragingo dugu gure ingurutxo txikian. Baina beti dagoela zer egina eta
Eta gure alia balixo dauela. Hau da gure alia. Bai.